Urteetan Txomin jarduera politikoaren lehen lerroan ibili den ezker abertzalearen figura emblematikoa izan da. Garai zailenetan ere, bere tinkotasuna eta adorea erakutsi izan zuen, eta azken urteetan, herri honetan eman diren urratxetan bideilagun zintzoa izan dugu Txomin. Euskal Herrian eraikitzen ari den eskenatoki berriaren lehen lerroko lekukoa izan da, eta berak egindako ekarpena herri honek amets egiten duen apustuaren tamainakoa alegia. Beraz, igandean egingo diogun omenaldian honako gai hauek azpimarratu nahi ditugu. Lehenengoa, Txominek ezker abertzaleari eta askapen nazional zein sozialari egindako ekarpen politiko, ideologiko eta organizatiboa. Bere ekarpena herritar batasuna sortu aurreko garaietan, azpimarratuko dugu, sorreran bertan, eta egun herritar batasun berrituaren proposamenetan, baita be. Bigarren gaia, azpimarratu nahiko genukena eta azpimarratuko duguna, bera eta bere elkartasun tamaina edo elkartasunari dagokiona da. Eta bi mailakoa, bat politikoa eta bestea pertsonala. Lehenengoa, beraz, Euskal Herritik kanpoko askapen prozesuekiko elkartasuna, empatia, laguntza, hori da azpimarratuko duguna, eta batez be, Ertamerika eta Ego Amerikarekiko. Eta bigarrena, Euskal Herriaren alde lan egin duten pertsona eta erakunde desberdinekiko berak pertsonalki izan duen, baita be, jarrera eraikitzailea eta begirunea eta elkarrenerako prestutasuna, azpimarratuko dugu. Hirugarrena, bere koherentzia eta argitasuna. Euskal Herriak pairatzen du zapalkuntzari aurre egiteko une desberdinen gaineko gogoeta, sakonak eta zuzenak egin zituelako Txominek, eta ezker abertzaleak bere osotasunan kontuan hartu izan dituenak beti. Txomin, Euskal Herrian izan diren, lortu diren aldaketa desberdinen protagonista zuzena izan delako, besteak beste, borroka politiko desberdinetan parte hartu zuena, Segovian, Burgos, Altsasuko Maian, Jasin, Kasen, Herri Batasunan, Euskal Herritarroken, eta abar. Borroka sozialean eta herritar eta langileen aldeko borroketan bea aitzindari eta bultzatzaile izan da Txomin. Horren lekuko dira Lemoiz eta Euskalduna, besteak beste. Estatuaren errepresiori aurre egiten be, bere aragian lehenengo pertsonan be sufritu izan zuena, hor be aitzindari eta bultzatzaile eta langile izan genuen Txomin. Atxiloketak, tortura, gal, gerra zikinaren aurrean. Beraz, eta bukatzen joateko, bere ekarpen politikoa, ideologiko eta organizatibo aldarrikatzeko, gogoratzeko, aitortzeko egin nahi diogu omenaldia. Eta batez ere, Txominek egindako ekarpena ez delako iraganekoa. Kontrakoa, berak egindako ekarpenen gaurkotasuna ikaragarria delako. Finean, Txomin eta Euskal Herri aske baten alde egindako lana ezkerreko eta independentista guztiontzako eredu delako eta gaur egun ere izan badelako eta izango delako aurrera begirabe.